Kaixo, Iñigo. Kaixo, Beni, atxaldean. Ondo. Bueno, lindo, gusta, agarro a la calle. Bai? Iñigo da su belicena. Bueno, asko, esto guztitatuko, etxaure, ez izena dinne. Bai, ume hauetatik hasita, nire kuadrilla lagun guztik etxe horre izanak ezagutzen, baita eskolan, askok Iñigo Gorosa zuzentan ez duen egiten, baina etxe horretenek. Orduan, ni beti etxe horre izanak ezagutzen izan dut. Zerretuk etxaure. Etxe horre da, nire jaiotetxea, nire baserrie, etxe horre izan dago, bertan bizinez duen, eta horretik etxe horre... Beraztekin oitura handi dago etxean izenak egiteko, gauzko, barriako, baita baserriko izenak egiten dituenak, eta ni etxe horre egiten ditzen da, nire txiken du. Beraz, permitara zabela, esan dut aipatu duzu, betxugatzen bueno, ikusi ditugu plaza batzutan edo zabitatzen, edo jarri ditu betxugatzen. Ez dakit, askotan ez da egiten, zergatik hasten gure afizio baten. Igual, lehenengoz probatuta gustatzen zaigulako. Ni bakoeto biltzaren bat oso txikien nintzela, oso mutiko txikien nintzela, bai nola bertxotan ikeko joera edo bertxo ikasi buruz eta kantatzeko joera. Eta gero izan zen, lagun arten, barrezken bertxotan oso ondo egiten zuten lagunek. Eta behikin pixkara hasi ginen, parranda giron, edo lagun arteko giron, bertxo batzuk kantatzen. Eta gero nik uste gabe plaza bat jarri ziaten herriko kide batzuk jarri ziaten plaza bat, eta egunkaria itxizarako eta antolatzen azkari baten. Eta han bertxotan hasi nintzen, gero nizarako gola edu ziten eta esan zuten hasi behar dezu bertxotan. Eta bai, geroztik, lagun arte berrik eta egiten, eta bertxo giroa eskasartu, eta tolosa aldeko, leitza aldeko, elkartzen, eta guztu askotan pentsatu gabe, baina asteroko martxoan egin eta berutxoak haingatziteki hasita zerbait aportetuko ditu bezitza Bai, egizan askotan konturatu gara, baina aztea behar dagoen, igual herriartza iritsi naiz, edo pertsonaiek ezagutu ditut, edo beste mundu batzutan sartu naiz, bertsolaritza dara medio, ez? Beste, kristo mi bilbidea, baina, bestela ezagutuko ez gure, bestela hitz egingo ez duen pertsona batzuk, hau kasu, engan dizkitu bertsolaritza. Oiza deitzeko polita da kasu. Eskerrik asko. Esan duzu medio hau kasu, eta hori aguneko kontasun baita ez dugu entzuten. Ez dakit, askotan patxagontan hitz egin ez duen askotan egin beti bai gabiltze gure batasunen, gure lana, gure betebeharrakin martxan eta gazkia gelditzen da, sofan, eta hitz egiteko. Zula zaitxaude, hau ez dela egoko plaza bat, hau da sofa bat. Oire, Gonza bat izan batzan urdurio. Eta gaizkiduko guinak. Behar da, holako giro bat eta tarteka behar da atzea begiratzeko, horrea, edo egizkate begiratzeko. Da, solaritzako ematen du, tarteka gelditzen geha, asteroko zeak. Eta gai batzuk osnartzen ditugu, ez hortan onak izango ego, baina egunero dasunen egiten ezan perspektiba batek. Gelditzen geha, gai bat, lehen notatzen ez ezuna haintzat hartzen, ez ezuna irakurtzen, tokatzen dezun erataz kantatzea, esatzen ez, ostra, nik hau ez dut ideatzen, edo gai hau ez dakit nun dira bai, orduan, tokatzen da berta baten batean. Menpeko gai tokatzen zentu, oiza, bai, zugen munpea agaitako joan deno. Fiskatu dira altxa ez dio gehienak. Menpeko, ustez menpeko dienak askotan izate dute zirrikitu kontrolatzen ez dana, eta askotan gehiena dakizula ustezun gai hartan kantatzen ez bertso itxarnak edo simplenak. Zuzi,
gaia emertzen duzuenetik behitxoa bortatzen duzuenetik nola jokatzen du etxaben horren babena. Etxoren barruna normalen saltoka eta orduri. Eta burukin egin zen aldaketa txapelketa prestatzen hasi ginen lehenengo txapelketa urruti txapelketa. Baina ordu artenik egin nuen, baina bapaten, erabateko bapate. Izaten zen, gai entzun, etortzen ziten aurreneko hiriakin kantatzen hasi, eta askotan bukaerare kantatzen ari zen bitarten improvisatzen dut da orduan. Zan oso bapatekoa. Pertsona, entzuten ari zen nuen pentsatzen ari zen. Eta etzan bideragarria ez, askotan bertso bukaerara iritsi eta bukaera ez nioken, edo bukaera zan nahi nun bezalakoa, edo bertsotan ez nun esaten nahi nun. Orduan, bai kostazitzen hasiera hartan, buelta ematen eta bukaera prestatu eta ari usten, eta bertsoa beti izan da bezala bukaeratik hasi, eta hori ikasi egin behar izan duen bertsoa. Une horietan ez eta jokabide egokia ez izan bertso gintzen albide ez diarren edukidea eta ez kantatu eta bizatzen improvisatu. Eta hori goenik tokatzen zaigu, inoiz gutxitan agitzen geha bertsoa seguru dokeola ez. Bukaera bai, atorreko puntu ere alba da bai, baina gainontzeko guztie, momentu bukaera betetzen da. Eta askotan hor kasartzen betetzen da, edo potoik egariztu gortik etatzen die, edo bai izaten da. Edo nahi izazun zerbait esan, askotan ia dizentzatu dabe, bapaten motatzen den puntu bat, eta izan lehike, zure gauz bat esan nahi zenun, baina izan lehike beste gentute duten garaien justu kontrakoa esaten nahi zehala, izan lehike haitz batek azkenen den aldatzen durako. Hori, arrisku izatuten da. Lehitzako edukabete bateko bidea begun behar. Bai, bertan gaina talde oso politera hor, oain. Ibili ginen justu hor, jende gutxilokin daula, baina oain oso talde politeta potentea da hor, eta bai, horrateka bertxizenak inurtzen den beso eskola daukeu, eta bai, oso talde politeta martxan dauna, gaina gazte datoz, oso indastio dut gazte, eta oso politeta. Zenda bertso eskola hobeitako edo elkarrezte hobeitako helburu nagusia. Ni hasi nintzen gara egin zen, astero elkartu eta gatxotan egin. Ez zegoen behizten helburu txapelketa prestatu ez zan elkartu eta gatxotan egin. Bai, balen ditzaduenak oso lotota bezalako. Eta gero pixkanaka, txapelketan parte hartzen hasi ginen, bai txapelketa prestatu eta hasi ginen. Baina helburu nagusi izan, bildu eta kantatu da oain ja, beste maila baten, oain helburu nagusi hori da, karrekin bildu eta kantatzea. Baina ja beste helburu bat dago, txapelketa losatzen nahi gazte horiek, baina hartzen nire txapelketa losatzen nahi naiz, eta orduan, esteroko batasunen txapelketan garrorreko hazen bidea. Eta dugu pixkat, zuen bekio azinera, zuen bekidea, horrela etorriko zaigu argida, zerreki bertsoa duzu abandaz nagusia, baina Tolosako lanbide heziketarena ibilitakoa da. Bai, behaz egite azken ikasketa dutzik bai urtzi gaurrean Tolosan egin eta orduan, amasi urtetik gaurrean, edo lanbide heziketan sartu nintzen, erdimailako ikasketa egin ditun, gehiago ganean jontzen mundu, eta ikusten erdimailako kine justu xamar gelditzen zara, eta berriz bueltatzen zen ikastea, goi mailako ikasen baita Tolosan, eta hori izango zuen. Han gaina guk joera guzi Tolosa daukeo, Tolosan beste eskola daukeo, hane parte hartzea. Orduan, guk joera guzi daukeo Tolosa, gero lehizak hartu bezitzaigu, baina. Etzeago edutzen. Bueno, inorrez da gelditzen. Dena dauzko gure gazteek eta bibiliko nintzen leku batzutan, beste bibiliko beste lekutan, da gelditu guztiak. Zure etzeala gelditzen, dena dauzko gure bete beharrak. Bertutan bukatzen, eguna bukatzea, Bai. Pasioa egiten. Oi. Badaki etxegote ez dakazu bola zehaztasunerako bola magiko likido erantzuna bukatzea aitzeazten
baten hartu nun gauza bat, gustokoa eta afizioa noski, eta bidea hori luzea egiteko aukera ematen duan, eta nik ez duten gehiegi egin, bide luzea egiteko aukera ematen duena batik bat mundu ikuskera. Lantzen die egunerokotasunen ikuste ez ditean edo patxaraz behiratzen ez duen nik behintzat, patxaraz behiratzen dituren gaien lantzeko aukera ematen duena. Ba, etxorren egon. Hori bai, alba behintzat bai. Baina, bertxotan, azken txapelketan esan hori ere azkena izango zara, guztoko txapelketan. Ez dakit benetan ala izango da. Momentu honetan egarri zen pixka martxan jarri eta tandendiak eta asunto horiek pasata berriko asetan guztuan nabi, gogotxu, ez dakit zen gertatukoan, noiz dingo gale ez dakit seguro. Eta bestela, ni behazte egin bertan erosteskona sortu dugu, hor biltzea gara, horrekin oso politia dugu, gero aritutzen segikoet, eta gehitzen dugu. Orduan, iruleko iranean da, bertso mundu segiko dugu. Kantatzen ez bada antolatzen, edo bestela beste gara, bertso eskola lenteatu astero, eta kantatzen baino... hor mundu hortan segiko dugu, urte batzutan bindu. Jarraituko zaiteo, alden, ina, gabera, guai, augarte, ubituko nahi, gogaz, dira. Ongi etorri, Gametxo bat hartuko dugu. Bai, eta paseo bat iko dut, horre ikusgarri da. Gultzako izan oso politia. Plaza,